Egunon, izan ezagun irratia, Zargar bizki. Kaixo, hemen daude kontari saioa. Egunon, Julen eta Zer, tamalez, albiste txar batekin hasi behar dugu. Ba, Mikel, hasi da. Zute baten berri eman behar dugu. Jaizkibel mendira joan behar dugun zuzen. Bertan ditugun aro eta usue. Konexioa. Kaixo, bai Asier, Mikel eta Julen. Hemen txegaude Uxe eta Biu Jaizkibel mendian. Horixe da, hemen ditugu zute handi bat jasan duten landare batzuk. Zer jatatu zaizu, Uda honetan bisitari asko etorri dira gure mendira. Begetako batzuk zaborra eta kristal bota dizkigute. Nola liteke? Eguerdi batean eguzkizkiek kristal batzuetan joatu zuten eta zutea piztu zen, zeharo beldurtuta dauden. Lagun batzuk erren zien, zuaitzei ere laguntza eskatu gainean, baina ez zuten lortu zuaitzaltzerik eta arra egin ziren. Lagundu! Lagundu mesedez! Zuaitzak lagundu! Hemen badugu norbait zuei laguntzeko prest, ezta? Bai, badugu modua mendiak salbatzeko, mendi salbatzailea du izena. Alarma badadu kasua pizten denean pizten dena. Metal berezizko tuberiak ditu ez du kutsatzen eta ez dira urtzen. Tuberietatik ura botatzen du eta kasuak izlatzen ditu. Jaizkibel eta beste mendiak salbatuko ditugu. Eskerrik asko bihotzez, guztion laguntza beharko dugu. Mesedez, mendira tortu zaretenan ez bota zaborrik lurrik. Bena ba, hau izan da guztia Jaizkibel menditik. Komanda, gukere lagun bat diegu, bizkotzera jarriko ditugu. Eta horrela dena jakingo dugu nola salbatu mendiak. Oazen prestatzera, lagunok!